Gure programaren asmoa ez pauzue argi, nik azalduko dizuet. Iruñerriko txokoak ezagutzea, bertako jendearekin baita haien txokorik berezienak ezagutuz. Gaurkoan Donibane eta bertan Sarai eta Aritz. Goazen haiek ezagutzera baita haien txokorik esanguratsuenak. Gurekin ditugu Sarai eta Aritz ongi etorriak gure programara. Zuen esku egongo da gaur Donibane ezagutzea. Eta hasiko gara, lehenik zuen aurkezpen txiki batekin. Ni Aritz naiz, 23 urte ditut, eta beti Donibanekoa naiz, eta hemen jaio nintzen orain dela 23 urte, eta nire bizitza dago beti Donibanen. Eta zure kasuan, Sarai? Ni Sarai naiz, 20 urte ditut, eta Aritz bezala hemen jaio nintzen, beti danik egin dut hemen bizia, eta auzoaren parte naiz, eta horregatik etorri naiz gaur. Ongi daz, Donibaneakoak peto-petoan. Az gaitezen, hasieratik, zer da Donibane? Herri bat, auzo bat, Aritz? Auzo bat, auzo handia eta auzo potente bat nire ustez. Jende asko daude hemen, eta nire ustez ere jende parte hartzailea da. Orduan oso ona da kolektiborentzat eta auzo bizitza. Beitu. Auzo bizi hortan, zenbat biztanle ditugu gutxi gora bera, Sarai? 20.000 bat biztanle Wikipediaren aburuz 2008an 20.000 biztanle erregistratuak zeuden. Gaur egun ezagitzen bat diren, baina horren inguruan egon. Uste duzue hazkundeak gora, bertan bera, alabera egiten duela? Egia da, auzoa ez dela oso gaztea, biztanleriaren gehiengoa zaharra dela, baina bai uste dugu hazkunde prozesu batean dagoela. Gero eta gazte gehiago ikusten dira egia esan. Eta ur gehiago ere. Bai. Gutxinaka, ezta? Bai. Historiari dagokionez, Aritz, zein da Donibanek daukan historia, nondik dator, zer bilakatu zen? Donibane lehenengo zabalgune zen, lehenengoak zen, eta bere historia handia eta luzea da, eta hemen adibidez Osasuna futbol taldearen zelaia zen, hemen, bai Donibaneren igerilekuan ondoan, eta pixka historia hori ezagutzen da jendearekin eta osasuntzailek ere. Beitu. Sarai, hemen Donibanen baditugu aztarna historikorik? Aztarna historikorik ez, baina egia da, adibidez hemen duela gutxi arte kartzela genuen. Beitu. Ez da aztarna historikoa, baina historikoki garrantzia. Iruñeko ardatz, ezta? Begiratu dugu haber historikoki zer topatzen dugu, baina ez dugu... Oso ongi ikerketa. Ze hitz egin dezagun, orainaldiari buruz, eta hemen, ze zerbitzu publiko hor ditzakegu? Horri buruz ere, informazioak bilatu ez. Hemen badugu adibidez garraio publikoa oso ongi konektatua dago beste auzo eta herriekin, eta hori bai aipatu beharra dago. Gero ere badugu osasun etxea, badugu liburutegi bat, baina egia da, adibidez gazteok aisialdia egiteko zerbitzu publikorik apenas ez dugula. Ez dago. Ez dago, ez. Hemen eskaintzen aisialdia egina pribatua da. Baditugu igerilekuak, zinemak, baina garestiak dira eta pribatuak dira. Hortaz kritika moduan agen ikus dezakegu hor, badaudela aritzeko tokiak eta pixkat, gazteei ere laguntzeko behar diren, baliabideak. Bai. Badugu frontoi bat, baina frontoia ez dago tapatua, ez dago aterperik, eta aisialdia egiteko toki gutxi bai. Bai. Hori apuntatuko dugu eta pasako dugu. Jai dagokionez, Aritz, zeintzuk dira hemengo jaiak, noiz dira? Donibaneko jaiak beti dira San Juanik baino lehen. Ekainaren 22, ekainaren 20an, gutxi gora bera, eta gero ere oso ospetsuak dira Donibaneko inauteriak. Eta beti izaten da Otsailaren 2. asteburua. Eta zergatik dira hain bereziak?
Baizakit, historia dute, eta badira pertsonai ezberdinak, kale jira egiten dugu urtero, ezakit, baute fama bat, Irun herrian. Oso ongi. Euskarari dagokionez, Donibanen, nola dago euskararen egoera, zer entzuten da gehiago, gaztelera euskara? Auzo zaharra denez, beti gaztelaniaz hitz egiten dute jendea eta hori, baina nik uste dut orain jende asko euskara hitz egiten, edo saiatzen dira euskaraz hitz egiten, eta adibidez, ni txikitatik gaztelaniaz ikasi nuen, eta orain pixka bat saiatzen ez euskara hitz egiteko. Behitu? Bai, hortaz, egon egin izketan, adibidez aritzek auzoan ikasi zuen gazteleraz, eta ni euskaraz ikasteko joan izan nintzen auzotik kanpo, joan izan nintzen Santuzelaiten. Ez dago ikastetxe publikorik eredukoa. Behitu? Eta hori ere, atzo komentatu genuen. Bai, hori Eski hor badugu hor beste kritikatxo moduko bat ez, azkeren herri euskalduna izateko, horreko baliabideak ere erresten dute gure bizitza. Bai, eta bera gehiengo entzuten den hizkuntza gaztelera da, baina adibidez euskaraldiarekin ikusi dugu, nola gauden gazte batzuk euskara sustatu nahi dugunak, euskaraz bizi nahi dugunak, badaude eremu batzuk ariguneak izan direnak, eta gutxinaka horretan gabiltza. Oso ongi. Zein da, zure kasuan nahiko, ez dakit, ez ohikoa ikusten dut, ez? Normalki, euskeraz egiten dugunok, euskeraz jarretzen dugulako, gazteraz egiten dutenek ez dutelako nahi euskeraz ikasi, baina zein izan zen zure motivazioa euskara ikasteko? Dena hasi zen unibertsitatean. Unibertsitatean ikusi nuen gai bat, euskari buruz, eta beti nahi nuke euskara ikasten eta hori, eta momentu batean esan du nire buruari hori, baietz, euskara ikasi. Eta apuntatu nuen hizkuntza eskolan lehenengo 2 urte eta gero ja aikan. Eta orain nago B2 mailan aikan eta oso gustora bai. Aldezarrean. Ikusiko duzu orain ahalera etorrelakoak hasten dienean. Bai. Baina, ongi da, Doniban ikusten dugu badiela gazteak sustatu nahi duten euskarak, eta erdaldunek euskara sustatzea hori ezin hobea da. Eta beharrezkoa. Eta beharrezkoa, noski. Ez diela gauzak, ene ustez, ez diela gauzak kanjoi itxitan baizik eta batek bestea jaten du, eta horrela elkar bizitza da, ez? Bai. Zein da, guazi hitz egitea zuen buruz pixkat gehiago, zein da zuen ogibidea, zein da ikasi duzuena, zuen karrera profesionala nondik doa? Nik ikasi nuen nupen magisteritza lehen hizkuntza eta orain iraian bukatu nuen gradua eta orain ikasten nahi naiz FP bat, onlinez bidez, eta ongi, eta partikularrak ematen eta pixka bat diru ateratzen. Bai. Alden moduan, eta zure kasuan, Sarai? Ni ari naiz nupen ikasten gizarte lana, eta lan egiten dut ere Mutilbako eskola batean, jantokian. Behitu? Eta hortan ikasten eta lanean. Oso ongi. Zein uste dut, zuen arloak nahiko ez dira parekatxoak, baina batak bestea behar du bai ala bai. Heziketa mundua eta gizarte zientzia munduan, uste duzue hemen Donibanen badela lana? Hizkuntzan bai, ikastola asko eta ikastetxe asko daude, bai pribatuak eta bai publikoak, baina nire ustez, niretzat bai. Bai hori egia da, hizkuntza, baitu hemen ikastetxe pila, institutuak ere badira, bakarrik euskaraz badugu bakarrik bihurdana, baina beste guztiak gazteleraz eta horralde. Eta gero, arlo sozialean egia da, ez dakit esaten, lana ez dakit. Esan nahi dut, zure lanaren garrantzia hemen ikus daiteke, esan duzeraien ez dakit, sozialki baldin badago, talde bat pixkat alde batera uzen dena edo bestera. Hombre, hori beti, hori oso guztietan. Baina lan egiteko modu edo toki bakarra, igual ikusten dugu, bakarra ez, baina osasun etxean
pues badago aukera gero ere, Beitu. ez dugu komentatu, baina hemen badaukagu Saguzar txiki lokal bat egiten dura lana soziokomunidad, nola esaten da? Bai, aurrarentzat edo... Bai, bueno, hemen badaude etnia ezberdineko Beitu. aurkia bat eta egiten duran haiekin bat. Behitu zein ongi. Eta hori, bai. Uste dut hartu dugun informazioa Donibani buruz aski dela, baina bueno, hemen ez dugu utziko gure programa, hemen hasiko baita gure erronka, bale? Zuen esku izango da hemengo 3 txoko ederrenak izango dutzuenak erakustea. Bai? Ongi. Geratuko zaite? Venga, bai. Venga, bai. Bikote gure lehenengo txokoa hemen dugu. Ez dakit, bueno, nahiko gauza hemen daudela esan didazue komentatzeko, ez? Bai. Bueno, ba, hasi gaitezen, non gaude? Ba, auzoko plaza bat, eta bueno, hemen daukagu San Juan Xar lokala, auzo lokala, eta hemen guren barruan, atzean daukagu hiri baratza, Behitu? eta bueno, eta hor dago San Juan Xar txiki, eta San Juan Xar txiki da, espazio bat aurrarentzat, adibidez, udan eta gabona, pues, kanpaldiak egiten dute pertsonak batzuk, eta bueno, eta hiri baratza berdina da. Behitu. Bueno, zein da bakoitzaren funtzioa, Sarai? Pues hemen dugu auzo lokala eta auzo lokala gestionatzen du lantalde batek eta hemen existitzen dira kolektibo ezberdinak, auzo lokaletik ateratzen direnak, pues bat da mendi taldea, beste bat da kulturgune, aritzen hemen dugula kulturguneko kide eta gero kontatuko digu zer egiten dugun kulturgunek. Vale. Pues hemen auzoko mobilizazio ez kolektibo ezberdinak biltzeko aukera baute hemen, baimena eskatuz eta baina guretzat bada toki bat non elkartzen garen, hausnartzen dugun, antolatzen garen, eta esanguratsua da guretzat, eta auzoan ere badu referentzia moduko bat. Bueno, oso berezia iruditzen zait niri hiri baratza, berez nolakoa da honen kudeaketa eta zer egiten da hemen atatzen den produktuekin edo lehengaiekin? Bai, hau gestionatzen du lantalde batek, hiri baratzeko lantaldeak, eta ateratzen diren produktuak edo ematen dira... Uria de Barrio, auzoko unitatea, eta bueno, eta produktua horik dira pertsona ez daukate dirurik asko eta hori. Vale, osea... beharrak dituzten. Vale. Hortaz, bueno, proiektua... Proiektu komunitario bat da, eta gainera, bizitasuna plazari eman eta egiten dena da, jendeari lagundu, ezta? Bai, gero ere badira txandak ureztatzeko, kolektibo ezberdinekin hitz egiten da, nork ureztatu eta... Behitu. Pixka bat amankomunean egiten dugu. Zuen artean, ez dugu esan, baina zuen artean lagunak zaete edo komunidadean hemen kolektiboan ezagutu zarete? Bai, gu ezagutu ginen gazte mugimenduaren parte ni lehenengo, ez? Bai. Ni nintzen gazte mugimenduaren parte eta gero sartu zen aritz eta horregatik ezagutu gara. Eta gero hemen, hori, aktibitate batzuk, beti egingo dugu elkar eta hori, eta bueno. Bai, auzoko kideak dira, auzoko lagunak. Bildu ginen gazte mugimenduan, baina gero elkartzen gara beste... Bai. Esan dezakegu zuen kuadriakoak ez zaretela, baina kuadriak hemen Donibane horrelako kolektiboi esker, nahazten doa zer eta? Bai, hori. Bai, eta sortzen ditu harremanak, sortzen ditu zure egunerokotasunaren parte izango diren lagunak, bai. Oso polita. Bueno, gure plaza utziko dugu eta bagoaz, bigarren txokora, bai? Ongi. Bikote horrelako egun eraikin azkena aterpe bat hartu dugu, ezta? Baina, hemendik ere ikusten da Donibaneko beste zaditxo bat, non gaude? Zuelon plazan gaude, eta ere erreferentzia bat da auzoa eta
eta, bueno, eta jendearekin ere. Pues, orain dela ez dakit zenbat urte, hemen zegoen anfiteatro bat, eta, bueno, eta orain ja pues, plaza bat aurrarentzat, eta, bueno, eta tabernak ere hemen daude, eta, bueno, pues, plaza bizia. Da. Bai, egia da bizia duela eta ere hemen pixka bat elkartzen dira belaunaldi ezberdineko pues jende anitz, pues hemen badago parke handi bat, aurrak hemen elkartzen dira, gero ere badaude taberna pila bat, eta pues zaharrek hemen poteatzen dute, eta beti eguzkia dagoenean plaza hau beti betea dago. Betea dago. Bai. Koronavirusarekin ere horrela betea zegoen edo ez? Bueno, ez. Ez. Nola izan da hemen Donibanen koronavirusa bizitzea? Ba, auzo zaharra da, eta, bueno, pues, beti badakigu, pues, hau hil da, eta hau positiboa da, eta hori, eta, bueno, pues, bai. Bai, Hori horrela. da gogorra eta hori, pero, bueno. Bai. Ere jaio zen, edo, sortu zen zaintzazare bat, hori, pues, Baitu. laguntzeko auzokidei. Eta egun gazteko baino gehiago Bai. parte hartu genuen, Joe, behar etxetik atera ziren pertsona haientzat, pues, erosketak egiten genizkien, farmaziatik pasatzen ginen botikak erostera, eta gila da, hor bai egin genuela harremana belaunaldi zaharrek eta ezain zaharrek, osea gazteagoek, izan Beitu. zen nahiko polita bai. Osa, ni txunditutaren naiz geratzen, izan ere, bueno, ikusten baitut, Donibaren badagoela bizia eta jendea laguntzeko nahia eta gazte mugimendua, ezta? Bai, Bai, bai. hori bai. Eta, pues, koronavirusa izan da, hori islatu duen Egoera, egoera bat. behitu zeinen Osea, ongi. Gazteok, osea, zaharrek behar gaituzte gazteok. Eta gazteok ere zaharrak, osea, pixka bat, Bai, komunitate bat gara eta elkar zaintza behar dugu, beharrezkoa da. Eta horrelako krisi sanitario batek erakusten du ze beharrezkoa garen bai gazteak zaharrek. Bata bestearekiko, Bai, hori da. ez? Eta elkarrena beharrezkoa dugula. Ze beste txoko aurki ditzakegu hemen oso garrantzitsuak Donibarentzako? Bueno, Ba- pues badugu, bai. Bagoadan, Bai, ere. Bagoadan ere, osea, bagoadan beti, bueno, zen, jaiak eta hori, eta, bueno, orain euria egiten ari du, eta orduan ez da posible joatea, baina, bueno. osea, bagoada da ere da parke erraldoi bat, badago zelai handi bat, han badago ikastetxe bat, Behitu. han elkartzen gara jaiakan egiten ditugu, dozein auzoko egun edo, bueno, auzoko eguneko bazkaria egiten dugu plaza batean. Bai. Behitu. Baino, pues, jaietako gauza gehienak gelditzen dira han. Behitu. Bagoadan. Izan zarete inoiz Donibanetik kanpo denbora luzez? Ez. Ez. Beti hemen, eta, bueno, nik uste dut betirako. Betirako izango dela. Bai. Eta ze uste duzue, atera beharra izango bazinate, ze uste duzue hemendik falta motako zenuketela? Ez dakit, pues, hemen beti duzu norbaitekin elkartzeko aukera. Beti duzu, osea, badugu komunitate bat, auzo pertenentzia bat, ez? Bai. Bagara gazte pila eta pues, guztiekin eramaten gara ondo, ez? Bai, nik uste dut baietz, Osea, baduzu aukera eguerto ikasi duen gazte batekin topatzeko edo... Pues, ez Behitu. Hortan, ez dakit, baina anitza, auzo anitza dela ere esan dezakegu, ezta? Bai. bai. Eta aniztasun horrek beti, bueno, ondare dakar, bueno, aberastasuna dakar ere bai, ez? Bai. Vale. Ez dakit, beste hildo batetik, txikiak zinetenean, egiten zenuten ere bizitza hemendik, nola egiten zenuten bizitza hori? Ba, ni egin nuen bizitza beste plaza batean, baina, bueno, lehenaldia zen, lehenaldia ez. Lehenago. Bai, lehenago zen, pues, plaza bat, pues, jolastiko eta hori, eta, bueno, eta gero ze parkin bat, orduan. Ah, behitu, nola datu Bai. zen, ez? Orduan, ba, hori. Pues, aurrak eta hori aldatu ziren, pues, plaza honetara. Eta zure kasuan, Sarai? Ba, nik lehen komentatu dut, joan izan nintzela beste auzo batera ikastera. Eta auzo horretan, egia da elkartzen ginela herri ezberdinetako pues, klasekideak. Orduan, nik txikitan ez nuen bizitza hemen egin, azkenean nik Sanduzeraien ikasi nuen, eta ez nire auzoko klasean ez egon nire auzoko jenderik, bakarrik bakarra.
bakarra zegoen. Eta ez nuen bizitza hemen egin txiki da. Baina Bueno. gero jaten zara handitzen eta erabakitzen Eta azkenean lortu duzue- hemen bizi nahi duzula eta Vale. lagunak egiten dituzu. Tamalez gure programari amaiera eman behar diogu, baina oso garrantzitsua den galdera bat egin behar dizuet zuei, bale? Hemen baduzue pertenentzia zentzua Donibanekiko zuek hemengoak sentitzen zarete? Ni bai. Bai, eta oso hemengoak gara. Bai, osea, Donibanekoa eta Donibane eta Donibanerentzat eta beti. Eta beste hau zuek batzutan ere komentatzen digute, bagarela pixka bat sektarioak, baina, bueno, pues bai, pues maite dugu elkarrekin egoten gara. Bai. Eta gero zaude eta bertan batean eta Donibanekoa eta hori. Bai, Osa, kanpoa egiten zaretenan zuek Donibanekoak zarete. Bai. Eta harro. Bai, harro gaude. eta gogo gara. Eta, harro gaude eta egongo dira. Gu ere harro gaude eta egongo gara izan ere urrengoan ezagutuko dugu txoko berri bat, baita elkarrezketatu berri batzuk.